Bai, familiako medikua. Arratsaldeon. Zemuz? Ondo. Ondo? Eskerrik asko, gaur gure saio honetara etortzeagatik. Behin baino gehiagotan hitz egin izan dugu, osasungintza eta euskarari buruz, eta zuk oso ekimen partikularra, baina bide bat zabaldu nahiko zenuke. Alizan ezkero, bai. Zuk aurtengo udan oporrak hartu behar dituzu, eta eskaera... Gure nuke, bai. Gure nuke, bai. Bai, eta eskaera egin duzu, bide ofizialetik gainera, zure ordezko datorren medikua elebiduna izan dadin. Bai, alaxe da, bai. Konta iguzu. Bueno, hau ez da lehenengo alia, IGSB eskatu neban gauza bera, baina izen zen eskara informal bat, ez da? Haoz, edo, bueno, unitate buruari eskatu nion, eta bestalde e-postaz edo uste dut eskatu nuela, barneko e-posta erabiliz. Baina jaramonik ez dizut egiten. Orduen aurten nahi zen dudana, azken baten eskaera hori berriro egitea, baina publiko izan dadila, eta ez neu bakarrik baizik eta herriko euskara alkartearekin batera alde batetik, eta batez ere udalarekin, alkatearekin. Dano batera. Dendero batera, eta zuk karta jatze duzu gainera, ezta? Bueno, karta eskaera azken baten. Eskaera zehatza? Bai, hori eskuz entregatzen dut nik neure unitateko zuzendaritzan. Eta, bueno, sarrera moten diote eta gero erantzunaren zain. Oraindik ez dizute ezer erantzun? Hombre, gaur berton aurkeztu dut. Gaur bertan aurkeztu duzu? Bueno, jakinaren gainean daudela bai, hilabete aurretik nik postaz berriro eskatu nien, esan ez da, aurtengoan publikoa izango zala, aurten nik uste dut eurek jakinaren gainean abisatuta dut zela, hilabete aurretik, eta baina, publikoa esateko edo ofiziala gaur izan. Ze eskaera hau, adibidez eskualde batzuetan, udaletxek egin izan dute, Euskara Elkartek egin izan dute, baina gudakiula, lehen da biziko aldia izango da, medikuak berak eskatzen duena, ez? Alegia, neure ordezkoa jar ezazue favorez, bai, nik dakidala bai, hoxe, ez dakit, igual beste batek egin dauen gauza bera, baina nik dakitala ez. Horren, pentsan neban, korporatibismoak itzala handia dauka, zama handia da, gure arteko liskarrak ebitatzearen, dana edo gauza guztiak isilpean, orden nik uste bazala garaia, medikuak berak eskatzeko, ez da? Ze bestalde, zuek geurera zatoztenean, ahuldade egoera baten etorten zari, bildurra dela, edo gaixorik, edo ez da lekurik egokiena aldarrikapenak iteko, ez da? Orduen, medikoarek ere partea hartu behar dago, edo eskaini behar dio jenteari, ez da? Medikoak ere eskatu behar du. Eta beste bakarren batek seiko du zure bidea? Alegia, beste medikuren batek antzeko zerbait egingo du? Gura neuke edo, nahiko neuke, edo bintzeta behar datorren urtien, gauza bera gertatzen dan, ez ara maixon bakarrik, baizik eta beste herri askotan, herriko euskara alkarteak, herriko alkateak, edo alkatea eta herriko medikoa dana batera, edo dana behilu detizela, horrelako eskarak aurrera emateko. Nola ikusten duzu, tertuliak ideok? Hau guri berri xamarra egin zaigu, ekimen hau, ekimen partikular eta personal hau. Partikularra bai, baina medikoak berak egiten duen aldetik, partikulartasun hori areagotu daitekela ematen du, ez da Aitor, nik oso ekintza interesgarria ikusten dut. Eta galdera da, nori dagokio, nor dauka eskumena zuri baimen hori emateko, nork erantzun behar dio, nori zuzentzen duzu, unitate burua bera edo dagokiona euskalduna da, edo erabaki hartzen duena? Osakidetza unitate, o zerbitzu unitateetan seikatuta edo banatuta dago, ez da? Neure lehen mailako arreta unitatea arrasate bera da, arrasateko osasun zentroa edo ambulatorixua. Baina lehen mailako arreta unitate buruak ez dauka inolako almenik edo injarrik, ez da? Gero dago unitatea, izatez da esia edo erakunde sanitario integratua, batzen da ospitala, arrasateko ospitala, eta inguruneko osasun zentro guztiak, ez da? Etor bai badagoela zuzendaritza bat, eta zuzendaritzarrek deko eratzunkizuna. Ni zuzendu nahi zuzendaritza horretara, baina bidali dote postaz Gasteizko zuzendaritzara. Giza baliabidetako zuzendaritzara. Beraz, Giza baliabideen kudeaketa da, besterik ez. Esan duzu, jakinaren gainean daudela, aurretiazia, bidali duzulako postaz, Gasteizko Euskara Zerbitzua, Gasteizko giza baliabideak, eta neure unitateko zuzendari gerentea, giza baliabidetako burua, zuzendari medikoa, dizainarako zuzendaria, ekonomikoa, lehen mailako garreta burua, Euskara teknikara guztia. Eta tarte honetan ez duzu izan inolako erantzunik? Hombre, gaur bideratu dut, orduen suposatzen dut eso zerbilariko daula, baina aldez aurretik oin hilabete
postaz bidali nien eskatuko niela. Ofizialki eskatuko niela. Hain zaila da mediku euskaldunak hartzea, edo... Ez dut uste. Edo balda nahikoa mediku euskaldunik, galdetu egiten dut, Edo igual ez dago nahikoa medikurik, baina hori da giza baliabideen kudeaketa egokia, ez da hori hain behar dana. 2006an edo 2008an, epeak dauz badakizu, medikoa lortzeko, eskara publikoa, prozesu publikoak egiten dira, opeak edo epeak, eta 2008an medikuen erdiak bazeukan hizkuntza eskakizuna bete, eta 180 edo ez dakizan bat edo 300 piku mediku euskaldun, urrengo opean beste 100 piku mediku euskaldun zartu. Oin une honetan, familiako medikuen artean egongo dira 500 bat edo 600 bat mediku euskaldun. Nio familiako, espezializa kontuan hartu barik. Honek esan nahi du, iaz oporrak hartu zenituenean, nik eskatu nien... etzekien medikua etorri zela Aramaiora. Bai, baina gaur egun begoera apurtxo bat aldatu da, ze ordutik ona nik pazienten oharrak euskaraz idazten ditut. Orduen diagnostikoak euskaraz daude, tratamenduak euskaraz daude, eta ohar guztiak, nik anotatzen ditut ohar guztiak euskaraz daude, eta erdaraz dauzen batzuk itzuli ditute euskarara. Orduen, etorriko dan medikoak derrigorrez jakin beharko da euskaraz, ordenagailuan topatuko duen gauza asko euskaraz egongo dira. Alegia, historia klinikoa euskaraz idatzita, historia klinikoa jarrita daukazuzu. Euskaraz lantzen ari naiz, historia klinikoa, eta nire ustez hori gakoa da, giltzarria da, eta ezinbestekoa. Nire benetako helburua ez da bakarrik osasun arreta eskaintzea edo pazientekin euskaraz egitea bakarrik, eta nik ustot jendea ez dela konturatzen eta askotan eskatzen dola jo baina aukeran mediku euskaldun bat edo ordezko mediku euskaldun bat. Nik ustot aratago joan behar garela, harremanak ez dira bakarrik ahozkotasunera mugatzen, idatziz ere eskaini behar dugula osasun arreta eta giltzarria da historia klinikoa. Historia klinikoa euskaraz eskaini behar zaio jendeari. Hau da, zuek ez daukazu ez zartan eskatu, zuek ez dira zuen iriz ez zabez eskatu behar, ni medikoa naizen aldetik nik eskaini behar dizuet zuei. Hori da nire lana eta nire soldata zuek ordaintzen duzue. Apustu ingo nuke, asarratu ingo zaitula, baina jende askori entzunten zaie eta baita idatziz ere irakurtzen da, ez? Ez dio ajola zer hizkuntzatan mintzatzen den medikoa ona izatea dakakoa. Hori amaika aldiz entzungo zen, no? Bai, eta entzuten jarraitzen dugu. Baina kode deontologikoa, gure lan arautzen duen kode deontologikoak beti lehentasuna ematen dio pazienteari. Eta mundu mailan onartuta dagoen egia edo paradigma da kalitatezko osasun arreta pazientearen hizkuntzan edo pazienteak lehen etzitako hizkuntzan eskaintzen dena dela edo besterik ez dagoela. Eta hau da, onartzen da, Estatu Batuetan, Kanadan, herrialde elebidun Suitzan esateko, ez da? Hemen ordea, ez da hori ikusten, ez da? Hemen esaten da, garrantzitzuena medikoa dela, nik esango nuke garrantzitzuena pazientea direla. Orden, hurbiltasuna eskatzen dau medikuntzak, ni jente asko ikusi dute hiltzen esateko. Eta behin paziente batek esaustan, pazienteak berak esaustan indarra ematen ziola euskaraz hitz egitea, hiltzorian zegoen paziente hori. Eta eskertu zuen hiltzorian nik paziente hori euskaraz hitz egitea. Orden, kalitatezko osasun arreta bakarra pazientearen hizkuntzan eskaintzen dena da. Orduan, kalitatea dugu helburu, Osakidetzan, kalitatea, hobekuntzak egin behar dugu, kalitatea lortu, eta horretarako osasun arreta eskaini, zuek ez duzu eskatu behar, eskaini behar zaio euskaldun guztiei. Edozein honetan, edozein maila da, lehen mailako horretan, bigarren mailan, Donostian, Bilbon, ospitalean, osasun zentroan, leku guztietan, ordu oro, egunero, osasun arreta euskaraz, ahoz eta idatziz eskaini. Hori da gure lana. Etzaile hori mediku askori entzuten, ez? Ez, hori zarrez ez. Alegia, zure pentsamentu hau eta zure gogoeta modu hau ez dugu beste aldetik, alegia, medikuen aldetik entzun, ez? Eta zaila izango da behar da muga hori gainditzea. Ez talde batetik daukazugu jendeak eskatzen dago, edo aldarrikatzen dago osasun arreta euskaraz, gero euskal gintza munduare badago, baina euskal gintza munduari osasun gintza edo osasun arloa putxo bat gauza olekutan geratzen zaio, ez du ezagutzen gure barrunbeak edo zelan diren, eta gero medikuen langileon artean badago korporatibismoa, eta ez dut esango erraza oso errazatanik, baina nik uste egia esan, orain 30 urte, 40 urte, gauza bera gertatu zela hezkuntzan, ez da?
ezakin zuen nongoa zarien, ni basauriko naz, han jaio nintzen, eta herri erdaldun nazan eta bada. Eta ikastola bat eta bakarra zegoen, eta oso ume gutxi ginen. Baina orain basaurin, ume guztiak dabiz D ereduan. Hezkuntza euskaraz edatu da, normala da. Orain egin behar duguna, urrengo pausua da, lehen ezinezkoa zana hezkuntzan, orain ezinezkoa dana osasungintzan, realitate bilakatu. Zaila dela, bai, eta orain 30 urte, 50 urte umean nintzenean, ikastolak sortzea ez dut uste erraz izango zanik. Historia klinikoaren kontu honetan, bagara ematen pentsatuko du, eta ez da arazorik sortzen, ze historia klinikoa da, azkenean zuek sarean, Osakidetzan daukazuen norberaren historia klinikoa. Hori da. Euskaraz bakarrik eginda, gertatuko da momenturen batean, euskararik ez dakien, adibidez, espezialistaren batek irakurri behar izatea historia kliniko hori ez? Baina Osakidetzan beti egongo da baten bat euskalduna da, espezialistaz bada aldameneko langilea euskalduna izango da, eta hori beti estandar batzu daude mundu osoan, orduen kasu honetan euskara ofiziala da, jende asko daki euskaraz, orduen giza baliabideak kudeatu behar dira era egokian, beti egoteko, beti une oro basateko Donostia ospitalan edo Basurtoko ospitalan baten bat euskaraz dakiena. Gainera nik uste dut hori da nolabait osasungintza eta beste gauz asko euskeratzeko modua da edo eskatzen diozu euskera sartu behar denari eta orduan beti dago ez diskriminazioa eta aitzaki hori jartzia edo bestela funtzionamendua erabat euskaraz baldin bada medikoa sartzen nahi eta ez jakin behar du euskera bestela ez delako moldatuko. Orduan, bai izango da problema hori bat, garai batzutan, baina ni uste hortik. Epe laburrera. Ni hasi naz dagoeneko volanteak edo interkontsultarako dokumentuak Bitorixara, Gasteizera euskaraz bidaltzen, nefrologia zerbitzura esateko. Eta arazorik ez dago giro txarrik. Moldatzen dira. Beste medikuek zure adibidea saiko dute, edo hitz egin duzu beste medikuren batzuekin, edo? Batzuek esan diate, behitzet ez dakite espezialisten ganako volante horietan, baina hasi direla oharrak eta testuak edo testu librasetan da euren historia klinikoa euskaraz lantzen, bai. Ni une honetan enaz bakarra. Aitor Montes, zuk eskaera gaur bertan egin duzu, eta zuen etxe barruan, nolabait esateko, Osakidetzan barruan egin duzu eskaera. Aramaiok aurtengo udan, abuztuan, mediku euskalduna izango du? Espero du baietz, baina ez da kontu hori bakarrik, hau da, aurten bakarrik ez da dila izan kasualitate utza edo zera, egoeratik ataratzeko zera bat, ez aurrerantzean, datorren urtean, urrengoan, beti, Aramajora datorren medikoa elebiduna izan dela. Aitor Montes, benetan, eskerrik asko. Zuei.